Opa Fermin. Opa, kaixo, opa kojo. Hemen jarraitzen dugu korrikako kantuak errepasatzen eta bideo horretan ere, bi edizioetan zure kantua izan dugu. 2001 urtean, Big Beñat, 2019an, Klika korrika. Beraz, korrikarekin harremana handia, ez? Bai, izugarria, ez korrikarekin bakarrik, aekarekin ere bai. Aekan ikasi nuen euskara, leheno Tolosako barnetik batean, gero hemen Irungo aekan ere bai, eta korrikarena askotan komentatu izan dut, ez? Guretzako zela une bakarra non posible genuen gurutzatu muga karnetarik erakutsi gabe. Eta guretzako hori zen sekurako garaipena, ez? Deno korrika, eta hemengo presentzia poliziala betidanik izan da itogarria. Oraindik jarraitzen du izaten, baina beste era batean, baina garai hartan euskaldunok ginen jomuga, eta etengabean kontrola bat estea, polizia espainola, Guardia Zibilia, Gendarmea, Polizia Fronterakoa, lau polizia ezberdinen pasatu behar genituen, Hendaiara joateko eta Hendaiatik Iruna pasatzeko, ez? Eta korrikak ordea horrekin apurtzen zuen, beraz korrikak ere horretarako balio zuen, ez bakarrik euskara bultzatzeko, baizik eta mugak, benetako muga hori ere bai apurtzeko. Euskara ibilbide luzeko trajektoria bat da, zuek adibidez hemen Irunen erderaz ikasi zenuten eta euskararen arteko erlazioa pixkanaka iritsi zen, gero konpromezu iritsi zen ere zuen aldetik, Kortaturekin euskaraz bukatu zenuten disko bat egiten eta bide horretan aekak garrantzi handi izan zuen zuentzako, barnetegian aritu zinaten buru belarri euskaraz ikasten argi zenutelako, anaia eta biok euskaraz inbartzen dutela, ez? Bai, hori izan zen autu bat, ez? Hasieratik esan genuen Kortatu ere osatu genuenean, pare bat kantukin hasi ginen eta euskaraz, baina ez genekienean, eta orduan gero gure konpromesoa hori zela, ez? Euskara ere bai ikastea eta bukatzea euskaraz abesten, ez ginen bakarrak ere izan, ez? Mugimendu oso bat izan zen, euskaldunez hasigaren aldeko mugimendu oso polita garatu zen, garai hartan, eta gu parte izan ginen, ez? Eta esan behar dut ere, hemen kuadria handi bat ginela eta denak euskaldundu ginela, ez? Eta hori bai dela zerbait oso zaila. Ohitura duzunean lagunekin hizkuntz batean harremanatzea eta txantxak eta dena, ez? Egun orokatasunean hizkuntz batean zaudenean ohituta hitz egitera eta bizitzera aldaketa hori kuadrilla osoak egin genuen, 20 lagun. Eta orduan denok aekan sartu eta denokola, ez, euskaraz egitea eta orduan pixkat gurea bai izan zela bultzala, ez bakarrik zentzu horretan Kortaturena, bizik eta jende askorentzako baita ere, pixkat erretransmititzea zuzenean nola batzuk egiten ari ziren transizio hori gaztelaniatik euskarara. Gero gainera taldea esarabaki genuen desegitea eta hasi ginen orduan negu horriakekin eta izan zenun 80. hamarkada negu horriakekoa, ez bakarrik taldearena, baizik eta baita ere izan Ozenki disketxearena eta izan Ozenki disketxearen bidez ere bultzatzea edozein estiloko musika posible zela euskaraz egitea. Justo hamarkada horren amaieran iritsi zen korrikaren aldetikan gonbidapena, Edurne Brodar zeuden garai hartan, harreman handia nuen berarekin, eta kokatzen badugu ere korrikaren 21eko kantua izan zela, orduan hori etorri zen 89an. Justu Jose Ripiauk egin zuela Kinma Frundirekin aurreko kantua, eta orduan urrengoa nirekin jarri ziren kontaktuan, ari nintzelako prestatzen Brigadista Sound System kaleratu nuen, martxoan izan zen korrika hori, ekainean kaleratu nuen Brigadista Sound System, eta momentu horretan proposatu zidaten. Orduan, desente lehenago nik egin nuen Big Beñat kantua eta nik esan nien gainera banuela buruan kantu bat, pixkat nola mende batetikan bestera pasatu behar genuen eta globalizazioaren mehatxua nola baita, eta nola ulertu hori baita ere eta nola egin kantu bat hori dena pixkat gainean jartzea eta osnartzea horren inguruan esan ez jakina ondo dagoela eta gainera nik beti izan naiz horren aldekoa, ez, lokala eta globala ere bai uztartzearen aldekoa eta ikasi eta berrikasi eta nahaztu gauzak, baina beste gauza bat zela inposaketa, ez? Eta horregatik Big Beñat neukan buruan, nik ez dut inoiz ezberdintzen nik egiten dudan eta testo ingurua, eta momentu horretan testo ingurua zen justo Lizarra Garaziko garaia zela, Eraikuntza Nazionalen inguruko
segulako indarra zegoela ere bai, eta horren hortan idatzi nuen Big Beñat, eta bideoa egiteko gainera nik uste dut oso garrantzitsua dela aipatzea, ze ni oso fana nintzen Telemesunal eta Kixi. Agian ez ezagunak ziren, baina baita ere euskararen inguruan zinema berri bat proposatzen ari ziren. Bueno, niretzako estetika hori eta hola horun, zegoen berriz ere harremanatzea, ez bakarrik musika baizik, musika, literatura eta baita ere orain zinema, ez? Pixkat nahikoa tradizionala baldin bazen ere momentu hori arteko euskal zinema, ez? Momentu horretan hauek apurtzera etorri ziren, eta horren bi horiek justu egin zutela baita ere bideoklipan, baita ere jolasten genuen olako elementuekin, ez? Modernitatea eta nekazal ere bai giroa, eta bueno, pasatu genuen oso ondo, azkenean saltxitxautorekin hor baita ere kriston festa antolatu genuen, eta pizkat hori izan zen mundu bat bildu. Korrika. 2019an berriz, bigarren kanta egiten duzu, Klika Korrika, eta hor laguntzaile bezala, zurekin batera hotxetan, La Furia eta Mademoiselle. Beste kanta bat euskararentzako, beste kantu bat korrikarentzako, eta berriz ere elkartzen bi mundu. Bai, esan behar dut, horre handia dela niretzako, ez? Nik uste dut naizela abeslari bakarra eta proposatzen didatena, bitan egitea, gainera nire txantxa zen, eta hirugarren ere bai, 20 urte beranduago bizi banaiz ere bai, mesedez eskaini idazu, eta benetan zoragarria izan zela berriz ere etortzean ere gana, eta gainera aurrekoan bezala ere nik nahi nuen egiteko. Hori bai, orain badira irizpide batzuk kontuan izaten direnak, lurraldetasuna eta emakumeak ere parte hartzea, eta oso gauza nire ikustu dut, gainera erabat ados nagoenak, eta gero bideo baita ere proposatzen ziaten nik neuk egitea, eta kantua, eta nik ere erabakitzean horrekin egin, eta orduan Mademoiselle nuen alde batetik buruan, bera dancehall musika horrekin egiten zuen asko usain zedalako, gero ere La Furiarekin harremana nuen, eta pentsatu nuen bi emakume hauek konbidatzea, eta horren kantua pixkat egituratzea 3 zati ezberdinetan, ez? Hasieran izango litzateke dancehall, gero nietorri litzateke elektro afrobeat olako zerbait, eta gero jatorri litzateke La Furia rap, baina bajuarekin dubstep bajuak lantzen diren bezala sartu genuen, eta horren hori dena nahaztea, eta bideorako ere bai, hain zuzen ere hori ikurutu zitzaidan, ez? Konfrontazio bat, ez? Horrelako burruka dantza egiten dena, ez? Egiten den bezala, oiar burrukak egiten bezala rap eta orain trap eta olako zenbait desafioa, ez? Eta horren, euskaldunok badakigu asko olako eta zaizkorra desafioa edo bertsolaritza bertan hori da. Orduan, eritu zedean hori zela oso potente hori zela, ez? Bilerro eta horren hemen gaudegu, hor zaudete zuek eta horren nork egiten duen hobeto dantza, ez? Eta horren hori planteatu duen, baina dudarik gabe amaieran azkenean denok nahaztu eta horren batak baldin badauka jantzi tradizionala azkenean horrek bukatzen zuen egiten dantza urbanoa eta aldrebes ere bai, ez? Zegoen adibidez jantzita horren kalean dijoan Edonor, bera bukatzen zuen adibidez dantza tradizionala eta bukatzeko azkenean berriz ere deno batera hori dela pixkat ni beti saiatzen izena proposatzen, azkenean dero batera, kanta dezagun batera, apuru dezagun katea. Eta kasu honetan adibidez, bina baita ere esan nuen, oso jende gutxi horren digan osartzen da euskaraz, autotune sartzen, eta hori guk ere bai hemen jarri behar dugu, ez? Eta hola egin genuen, 2018an, eta hori normalizatu arte, ez? Normalizatu, intze hori ezai gustatzen, baina behintzat hori, ez? Proposamen guztia direla barekoak, ez? Eta hemen balio duena da euskaraz egitea niretzako, eta erakustea, posili dugula eta egin behar dugula, gure hizkuntzaz. Hautatu genuen guk euskaraz egitea, eta datozen gazte guztiek ere bai horren alde egiten duten. Fermin Korrika badator, laster egongo da gure kaleetan zehar,
eta imaginatzen dut kantu egile bezala eta euskaldun bezala zuretzako berez izango dela ez korrika bezalako ekimen bat. Niri berdin izan zait jai guztia bertan bera izatea. Korrika ordea bertan bera egon izanak kiston mina egin dut. Nik uste korrikak hori daukala, ez? Piztu egiten gaituela, denok batera, dudari bere festak komunitatea sortzen du, ez? Azkenean, eta komunitatea da daukagun lanabez bakarra turbokapitalismoaren kontra. Orduan, pena izan da, dudari bere, gertatu dena, baina korrika bertan bera ustea da pixkat, zer gertatzen dator, korrika berri zer dator, ja bakarrik esatea korrika badator, oihu horrek ere ja piztu egiten gaitu, ez? Orduan berriz ere horren dator, eta zein ondo, ez? Eta ze posa pizten den elkartzen garenean, gau paseroak, goizean esnatzen direnak, eta hori izaten nahi naiz aurten pasatzen delako hemendikan nahikoa ordu aldre bestuan eta... Hori dauenak beti, Bueno, ni nahiago du ja orain beste ordutegi batzuetan, baina bueno, da zerbait oso ikaragarria. Uz dezagun nolako ondasun izugarri polita sortu zuten azoro batzuk aspaldi. Murizatik hasi, berak egin baitzuen lehenengo kanta, bertso giroetan, gaur egun egin duten ero bizu, Anari eta Anek egin duten kantaraino, historia bat badago, euskeraz, eta oraindik ibilbide luzea dauka euskera, hemen Euskal Herri honetan, eta korrikan ikusiko gara, Fermin, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Ni esker. Gure denbora